Guztira, 476.450 euro. Horien artean hurrengoak jasotzen dira. Alde batetik udal brigada fatxadan esku hartzea eta konponketak egitekoa, 48.400. Tximistorratzak jartzeko, honekin, jarriko da, kokalekuak izango dira udaletxea, liburutegia eta San Agustin kulturgunea. Guztira 35.000 euro. Asfaltu kanpaina aurrera eramatea, 200 eurokoa, gogoratu aurreko urtean, 300 milakoa izan zala, eta aurten beste 200.000. Kurutziaga kalean burdinezko tuberia bat aldatuko dala, arazoak ematen dituelako, eta horren zenbatekoa 105.000 eurokoa. Gero Sasikoa kaleko tarte baten aparkalekuetan aldaketak egiteko proposamen tekniko bat dago, eta zenbatekoa 22.000 eurotakoa da, eta da bizikletak, aparkalekua egitea baloratzen dala, Juan Antonio Abasolen bidegurutze inguruan. Gero etxebizitza bulegoa izango danaren antolaketa eta mantenurako, horretarako aurre ikusten dira 76.050 euro. Eta uste dut, hau da, proposatzen dana onartzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko azalpenagatik eta arronda irekiko dugu Alderdi Popularra, ez, Herriaren Eskubidea, ez, Alderdi Sozialista, ez, EH Bildu, bai, aurrera. Bai, arratsalde on guztioi. La modificación de crédito que se trae a aprobación hoy, de 467.000 euros, contempla una partida de 57.000, un poquito más, para la puesta en marcha de una oficina municipal de vivienda. Y queremos empezar diciendo, que nos alegramos de ello. Nos alegramos porque la vivienda es la principal preocupación de muchas vecinas y vecinos, y nos alegramos porque cualquier herramienta que sirva para orientar, acompañar y buscar soluciones ante la emergencia habitacional, como bien aprobamos en este ayuntamiento y que vive en nuestro municipio, es positiva. Y nos alegramos también porque puede convertirse en un instrumento útil para movilizar la vivienda vacía y facilitar que más viviendas lleguen al mercado del alquiler. Pero también creemos necesario recordar algunos antecedentes que se dieron durante el debate de presupuestos de 2026. Nosotras presentamos diversas enmiendas, pero una precisamente para crear una oficina municipal de vivienda a pie de calle. Una propuesta dotada con 80.000 euros que contemplaba la adecuación de una lonja comercial en planta baja en alquiler, y para el alquiler del local, los gastos corrientes necesarios, la adecuación, etcétera. Aquella propuesta fue rechazada, se nos explicó que no era necesaria porque la intención del equipo de gobierno era ubicar este servicio en Intxaurrondo, y en aquel momento una oficina de vivienda a pie de calle parecía una ocurrencia innecesaria. 4 meses después, sin embargo, parece una necesidad evidente. Y es aquí donde conviene recordar algunas de las perlas que nos dejó aquel debate presupuestario. Se nos dijo que mientras el gobierno municipal ofrecía un buen chacolí fresco, equilibrado y moderno, nuestras propuestas eran un brindis al sol, un vino de otra época basada en la crítica constante que deja mal sabor de boca. También se nos invitó a dejar de poner palos en la rueda y sumarnos al proyecto del gobierno con aportaciones constructivas. Pues bien, 4 meses después parece que aquel vino de otra época ha terminado entrando en la carta y, por lo que vemos, no debía ser tan malo. Lo cierto es que la propuesta que entonces no era necesaria, que supuestamente era un brindis al sol y que no merecía un respaldo presupuestario, hoy vuelve a este pleno convertida en una actuación impulsada por quienes la rechazaron. Y no es el único caso, no es un caso aislado. También propusimos en los presupuestos de 2025 y 2026 una línea de ayudas para la rehabilitación de viviendas vacías vinculada a un compromiso a incorporarlas posteriormente al alquiler protegido a través de Etxebide, una medida destinada principalmente a eso, a aumentar la oferta de vivienda asequible en alquiler y movilizar esas viviendas vacías. Esa propuesta tampoco contó con el respaldo en 2025, sin embargo, vimos cómo el Gobierno decidió integrar esa idea en los presupuestos del 26 y avanzar en esa dirección que apuntábamos. Una vez más, nos alegramos por ello. Por eso no podemos evitar llegar a una conclusión, ¿no? Si es que todas nuestras propuestas eran tan malas, tan antiguas o tan equivocadas, resulta llamativo que poco a poco algunas de ellas hayan acabado convirtiéndose en propuestas impulsadas por su gobierno. Pero insistimos, lejos de molestarnos, Nos satisface. Porque nuestro objetivo nunca ha sido acumular medallas, nuestro objetivo es que las propuestas útiles salgan adelante. Y si para ello tiene que pasar tiempo y pasar primero, por la fase del brindis al sol, para convertirse después, meses después, en políticas municipales, pues bueno, lo importante es que finalmente lleguen y se apliquen. Eso sí, quizás la próxima vez pues nos podríamos ahorrar el trámite. Quizás también la próxima vez podamos valorar esas propuestas que lo que hacen es aportar a Durango y no fijarnos en quién las presenta. Y así ganemos tiempo en materia de vivienda que no nos sobra. Bueno, por nuestra parte, sin más, nos encontraréis con la necesidad de hacer propuestas, trabajo, voluntad de construir y mejorar Durango. Esperamos que la oficina sea útil, que ayude a las personas que lo necesitan y que contribuya a sacar vivienda vacía al mercado. Y si para ello hay que seguir sirviendo alguna que otra copa de aquel supuesto vino de otra época, pues por nuestra parte no habrá ningún problema. Y respecto del resto de propuestas de la modificación de crédito, pues vemos algunas más interesantes que otras y seguramente las hubiéramos gestionado de otra forma, pero bueno, no pondremos palos en las ruedas. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ronda bukatzeko, Escoto andrea, aurrera. Bai, eskerrik asko. Bueno, ba, pozten naz asko, nire hitzak hitzez hitz errepikatzen dituzula. Orduan, esan nahi dau behintzat adi egon zinela eta zeo zertarako balio zutela. Bueno, esango dut, aurrekontuetan gertatu zana ez da zuk azaldu duzun moduan. Gu batzartu ginen zuekin aurrekontuak aztertzeko, zurekin eta Markelekin, zure ondoan dekozula, eta joan ginen banan-banan aztertzen zuen proposamenak. Eta haien artien danetan azaldu genuen zergaitik ez genuen onartzen. Eta ondo gogoratzen dut, zelan denetan esan genuen hori ja bageneukan martxan eta egin behar zirela. Eta etxebizitza bulegoarekin berdin izan zen. Esan genuen ez zala beharrezkoa ikusten, guk bageneukalako hori ideia eta jarriko zala kalien. Bueno, hortik aparte, hau esan da, gu etxebizitza planan badauze hainbat gauza, eta martxan gabiltz plan horrekin. Ez da bakarrik, oin etxebizitza bulegoa egokitu eta martxan jartzen dugula, badauz beste ekintza batzuk be bai martxan jarri dugula. Orduan, guk gure bidea jarraitzen dugu, badekogu pertsona bat, tag bat, egingo dauela hori lana, eta egongo dana laguntzen jendeari bulego horretan, eta jarri dugu martxan be bai ja, kontsulta publikoan, etxebizitzaren ordenantza. Orduan, ez ondo doan moduan, guk gure bidea egiten ari gara, ez dugu kopiatzen besteak esaten dabena, baizik eta hasieratik hauek izan dira, gobernu taldearen ideiak, eta oin egoki ikusten baduzue, zuek hori medaila jarri, bakoitzak egiten dau bere diskurtsoa eta egin nahi duzun bezala, baina ez da holan, eta gaur onartzen dana, azken baten da erabaki bat, hori etxebizitza bulegoa, hurbil eta alden ikusgarriena egoteko, eta orduan, espero dugu lehen bai lehen hori izatea, kalean izatea eta jendeak ere erabiltzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Escoto andrea. Bigarren ronda behar da, hemendik ez, ez. Bai, aurrera, Bai, bueno, argitzeko bakarrik, zu esan duzu berriro gaur bertan, ez zenuten aurreikusten, beharrezkoa zenik, ontxe bertan esan duzu. Gure proposamena zan, bulego bat, kalean bertan, eta zuen proposamena zan Intxaurrondon jartzea, eta orain bat batean, bai, ikusten duzue, kalean, egotea, bueno, ba ondo, ya está, ederto. Zuentzako medaila, ya está, es que ez dago besterik. Bai, eskerrik asko medaila jartzeagaitik, eta bai esango dut be bai, azkenean esaten dudanien, que eran un brindis al sol. Batez ere zen zuen proposamenen artien bazegoelako, Durango hipotekatzeko proposamen bat 2 milioi eurotan bakarrik 10 etxebizitza lortzeko. Orduan batez ere zen hori zuzenduta. Etxebizitza bulego bat jartzekotan ados geuden eta horrek batzarretan. Holan azaldu genuen, guk bageneukala hori ideia eta hori martxan jarriko genuela. Ba, bueno, oin bada zurea edo gurea den ideia, ba, holan gelditzen da, baina importanteena da gaur martxan jartzen duguna eta onartzen den dirua, ba, hori etxebizitzako bulegorako dela. Eskerrik asko, ba, orain bozkatzera pasatuko gara, aldeko botoak, EH Bildu, Alderdi Sozialista, bueno, aho batez, ikusten dudanez, aho batez onartzen da. Beno, ba, onartuta, hirugarren puntura pasatuko gara, bidezkoa balitz, Fray Juan de Zumarraga BH hiri baimendutako obrak interes berezikotzat edo udal onurakotzat jotzeko proposamena onartzea. Escoto andrea, mesedez, azalpena, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Bueno, Durangoko institutoko frontoia eraberrituko da, estalkia berriztuz eta handituz, eta obra horiek egiteko lizentzia eskatu dabie eta interes espezialeko deklaratzea eskatzen digute. Honek esan nahi da UICIOan bonifikazioa eduki ahal dabela, eta hori bonifikazioa 95%koa izango zen. Orduan, proposatzen dana osoko bilkurari da, deklaratzie interes espezialekoa dala, hori obra, eta, bueno, datuak, moduan, esango dut obra hori milioi bateko obra dala, eta eraikuntza proiektua bukatzen eta lizitatu egingo dabe, eta obrak urte bukaeran edo hurrengo urtearen hasieran, hasi egingo dira. Espedientean txostena jasota dago eta hori da osoko bilkura jakitzeko kasu honetan zelan egin diren kalkuloak. Orduan txostenak esaten dau, ba, bueno, badagola, base bat, oinarri bat, dala, de 1.050.420,17, eta orduan, horrek suposatzen dau, ba, kuota izango dala 42.521,01 eurokoa, eta bueno, ba, hortik 95%a izango zen, ba, udalak ez zuena kobratuko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Escoto andrea. Ronda irekiko dugu. Alderdi Popularra, Herriaren Eskubidea, Alderdi Sozialista, EH Bildutik, hitza hartu nahi duzue? Ez? Beno, ba, orduan bozkatzera pasatuko gara. Hirugarren puntuan aldeko botoak. Ados, aho batez onartzen da. Beno, ez dugu esan, baina badaezpada, jakin dezazuen Julene Zaballoa falta dala eta Juleneren botoa delegatuta dagoela amatasun, egoeragatik, barkatu. Pasatzen gara laugarren puntura. Ebazpen proposamena, hala badagokio, Presero Espainia enpresak 2026, hogeita seiko otsailaren 3an aurkeztutako eskabideari buruzkoa, Durangoko hiri hondakinak garbitzeko eta bilketa garraio zerbitzuaren kontratua. Escoto andrea, mesedez, aurrera. Bai, kale garbiketa eta hondakinen bilketaren kontratua 10 urtekoa da, eta joaten da 2019tik 2029ra. 2023an enpresa esleipendunak prezioen errebisioa eskatu zuen eta teknikoki aztertu zen, eta 2024ko uztaileko plenoan kontratuaren prezioen errebisioa onartu egin zen. Baina enpresak alegazioak jarri zituen ez zeudelako ados egindako kalkuloekin, eta horrez gain eskatu zuen 2024ko eta 2025erako errebisioa. Berriz aztertu ondoren gauza batzuk ez dira onartzen teknikoki, baina bai onartzen da 2024 eta 2025eko atzerapenen ordainketa. Orduan, guztira, proposatzen dana da 2024ko urtean 40.454,10 eurotan izango zen, 2025ekoa 109.220,67, eta gero 2026an izango zen apirila, maiatza eta ekaineko kanonaren ajustea, eta hori izango zen 24.781,06. Orduan, guztira 174, 453,84, eta proposatzen dana da hau kantitatea onartzea eta ordaintzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Escoto andrea. Ronda irekiko dugu, Alderdi Popularra, Herriaren Eskubidea. Bai, aurrera. Bai, arratsalde on. Bueno, si bien es cierto que el ayuntamiento, como cualquier administración pública, tiene que velar porque se cumpla la legalidad en la actualización de los precios, no lo es menos que, como cualquier otra administración pública, está en la obligación de velar porque esos contratos se cumplan y se ejecuten tal y como se recoge en las condiciones, en los pliegos y en el propio contrato. Desde Herriaren Eskubidea Independientes llevamos, ya no meses, llevamos años diciendo que el contrato de limpieza viaria no está cumpliendo debidamente la empresa con lo que se recoge. De hecho, ya hemos advertido en varias ocasiones en comisiones, hemos presentado pruebas y hemos presentado fotografías y hemos hecho denuncias constantemente y se nos ha negado que esto esté sucediendo. Por ello, queremos traer hoy aquí lo que tantas veces hemos dicho en las comisiones, que hemos presentado una y mil veces situaciones que se dan a lo largo y ancho de Durango de falta de limpieza viaria. Aquí podemos ver, por ejemplo, en esta foto, una calle el 16 de diciembre con un cartón, con una serie de suciedad, y esa misma calle el 29 de diciembre con el mismo cartón, cuando esta calle se tendría que limpiar 5 veces a la semana. Pues bien, como digo, 13 días después, el cartón sigue en el mismo sitio. Pero no queda aquí, podríamos seguir sacando fotos y veríamos que ese cartón termina desapareciendo por desintegración, literalmente. Porque el sol, la lluvia y el viento acaban llevándose este cartón a otro sitio. Mientras que los servicios de limpieza que estamos pagando, que además nos están reclamando que les demos más dinero, no están cumpliendo con su labor. Podemos mirar más. Esta foto es del 24 de septiembre. Una placa de Pladur se le debió caer a algún gremio y manchó abundantemente la calle. Es una calle muy concurrida, es una calle que cualquiera puede ver. Esta misma calle, el 21 de octubre. El 21 de octubre. Y esta placa, estos restos estuvieron aquí también por desintegración, porque se las terminó llevando el viento y la lluvia, hasta mediados de noviembre. Una calle que, repito, se limpia 5 veces a la semana, teóricamente. Voy a poner otro ejemplo. Esto es un parque de Durango, un parque donde los niños juegan. Vemos dos fotos, una del 6 de enero y otra del 3 de febrero. La misma calle, el mismo parque, los mismos cartones en el mismo sitio. Repito, esta calle se tiene que limpiar 5 veces por semana. Ya vemos que hay determinadas calles, determinados sitios, determinados barrios de Durango que no solo no se limpian 5 veces por semana, sino que parece que no se limpian en semanas, en meses o quién sabe si en años. Y, bueno, dado que, como digo, es lícito pedir que se pague lo que corresponde por contrato, también es lícito exigir que se cumpla dicho contrato y, si no se cumple, que se pongan las sanciones oportunas. Y por este motivo nos abstendremos en la votación. Eskerrik asko, jarraitzen dugu, Alderdi Sozialista ez, EH Bildu? Ez? Escota andrea. Bueno, ez bakarrik esatea, azkenean kontratu bakoitzak badekola arduradun bat. Gaur hemen proposatu duguna da onartzea kantitate bat ordaindu behar dala, eta zuk azkenean zauze kritika bat egiten kontratuari, hori arduraduna ba, kudeatzen dau, kontratua zelan dagoen, eta argi dekat, ba, arazoren bat badago, ba, enpresarekin kontatuan egongo dala, ba, eskatzeko. Gero, bestaldetik, ba, herritar moduan, badauz hainbeste herritar, WhatsAppetik edo beste lekuaren bidez idazten dabela udaletxeari edozein gauza ikusten badabe, ba, zikin edo konpontzeko dagoela, eta ez dago arazorik, normalean 2-3 egunetan konpontzen da. Orduan, ez Ez dakit, hain ondo ikusi baduzu, kartoi bat edo zeozer molestatzen zuela, oso errez da, idazten da eta segituan kentzen dabe. Baina, bueno, hala ere, ez da gaurko gaia, gaur prezioei aurre egiten ari gara, eta bueno, momentu baten, nahi baduzu teknikoarekin hitz egin edo batzorde baten proposatu aber zelan dagoen kontratu hori, prest egongo gara aztertzeko eta ikusteko zelan funtzionatzen dagoen. Bigarren ronda behar da, bai, aurrera. Claro, por supuesto que están las comisiones para eso. Y como acabo de decir, lo he llevado a comisiones en varias ocasiones, lo he denunciado allí, ante quienes tienen la competencia y la obligación de gestionar estas comisiones, que son los políticos y las políticas del equipo de gobierno. Allí lo hemos expuesto delante de los técnicos, de las técnicas, de los políticos, de las políticas y de todo el mundo que nos ha querido escuchar. El problema es que igual no se quiere escuchar. El problema es que cuando hemos denunciado que este contrato no se cumplía, la respuesta ha sido que ya se limpia 3 veces por semana. 3 veces por semana es la respuesta. La realidad es que el contrato dice que se tiene que limpiar 5. Hasta ese nivel llegamos que ni siquiera sabemos cuántas veces a la semana se tiene que limpiar una calle. Así como vamos a saber que se incumple el contrato. Y repito, la competencia de que esto se cumpla, puede haber una persona responsable, un técnico, una técnica, pero los políticos no podemos estar echando balones fuera cuando nos están diciendo que no se está cumpliendo. Esto mismo que he traído aquí, lo he llevado a las comisiones y no se ha querido escuchar. Así que me vengan ahora a invitar a llevarlo a las comisiones, lo siento, pero no cuela. Si hubieran querido, años llevamos denunciándolo. Y es responsabilidad de este equipo de gobierno. Si quieren hacer algo, en sus manos está. Y estamos hablando de un contrato, sí, claro, por supuesto, de un contrato que ahora mismo nos están pidiendo que les paguemos más dinero porque les corresponde. No lo niego. Pero no es lo único que tiene este gobierno que hacer. Tiene que revisar que se incumple y, si se incumple, poner las penalidades que correspondan. Y entonces igual, en lugar de tener que darles dinero, nos lo tienen que devolver. Y eso es lo que estoy pidiendo aquí, lo que he pedido en comisiones y lo que llevamos años denunciando y reclamando. Eskerrik asko. Norbait gehiago, ez? Beno, bozkatzera pasatuko gara. Aldeko botoak. EH Bildu, Alderdi Sozialista, Alderdi Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea alde, kontrako botoak, abstentzioak, Herriaren Eskubidea, abstenitu egiten da. Onartuta gelditzen da beraz puntua eta bigarren atalera pasatuko gara, gobernu organoen kontroleko atalera. Bosgarren puntuan, kontu hartzailetzak jarritako eragozpenen aurka alkatetzak hartutako ebazpenen berri ematea. Sánchez andrea, mesedez, aurrera. Bai, arratsalde on, arin-arin baten, emongo dugu kontu emotea, hau be batzordeetan eta dagoen moduen egin dalako. Puntu honetan 18 ebazpen izan dira, horien artean dagoz gas kontsumoarenak, Durango kirol zerbitzuarenak, informatikako faktura bat, landako gunean egindako opean, aulkien hornikuntza eta instalazioarenak, kulturako fakturak, Lilakrosa kudeatu eta dinamizatzekoa, reparo de factura de Astarloa Kulturgintza, sin contrato de Sercoin por unas deficiencias graves detectadas en la revisión del sistema de incendios de la biblioteca, Konboka plataformara sartzeko zerbitzuagatik, beste bat, eta gero, nomina batzutan reparoak, eta reparo de Surne de recursos humanos, Astarloa Kulturgintza, Durango Kirolak, Euskaltegi eta Udalaren kasuan be bai. Eskerrik asko. Seigarren puntuan, diruzaintzako gerakinekin finantzatutako kreditu aldaketen berri ematea, Sánchez andrea. Bai, lau erakundetan eskatu direz, kreditu aldaketak, dagozkion batzordeetan emon da honen berri be bai Lehenengue Astarloa kulturgintzakoa izan da, 2026ko bigarrena, honetan jasotzen da Plateruenako aforoa kontrolatzekue, liburutegian Maria Moliner sariaren, diru laguntza jasotzen dauena, landako guneko ate baten, bueno, Daños en la puerta de acceso de Landako eta equipo de procesos información de Landako gunea. Bigarrena udaletxien, bederatzigarrena, 2026koe, 118.000 eurokoak, batuten dauz bere baitan, las obras del monolito de las víctimas del terrorismo, contratación de servicios de arqueología para el seguimiento de las obras del derribo de edificio Correos, Udan hiri autobusaren proba pilotoa egiteko eta seinaleztatzeko zerbitzua kontratatzekue, eta bide publikoan energia elektrikoaren hainbat kontsumo ordaintzekue. Badago hirugarren bat, Durango Kirolaken, 29.284,04 eurokue, dala pelota pro liga txapelketa antolatzekue, eta Biran futbol zelaiaren itxidurarako eta haurren txintxauneko lurrak, arau bat betetzeko soluzio eraginkor eta berehalako emoteko, eta de cara a la próxima temporada estival, pues para la instalación de un sistema de megafonía inalámbrica. Eta azkenik, laugarrena euskaltegixen, eskileretan barandilla bat ipintekoa eta bi telebista erosteko, eskolak bider dan moduen emoteko. Oso ondo, mila esker, Sánchez andrea. Zazpigarren puntura pasatuko gara, intereseko beste gai batzuen berri ematea, beno, gaur dagoen beroagaz ez gara geldituko puntu honetan, jarraitu egingo dugu zuzenean. Zortzigarren puntura pasatuko gara, erreguak eta galderak, eta beti bezala galdetuko dut lehenengoz eta behin ia urgentziazko moziorik dagoen. Ez dago. Beno, orduan galderetara pasatuko gara. Galderetan lehenengoz eta behin beti bezala, aurreko osoko bilkuratik erantzuteko pendiente gelditu direnak erantzungo doguz, horretarako lehenengo Escoto andrea mesedez, zurea da hitza. Bai, lehenengo galdera Peperena zen, con relación al BIR. Bueno, haré un pequeño resumen cortito. El BIR al final, lo que es un modelo que busca una respuesta ágil e inmediata y que sobre todo permite valorar in situ, la necesidad de la persona en el lugar y en caso necesario coordinarse con ambulancias. Los datos hasta el momento son de 4 o 5 intervenciones diarias y hasta el momento se está operando, como bien se dijo, con una furgoneta adaptada de forma provisional. En el nuevo expediente de ambulancias está previsto un nuevo dispositivo que dote de vehículos específicos que van a ser tipo SUV, compactos, con mejores prestaciones y cumpliendo criterios de sostenibilidad. Ese expediente se acaba de adjudicar. Fuera de Durango las intervenciones han sido puntuales y sobre todo han sido puntuales porque no está previsto para fuera de Durango, sino que solo se hace como parte de un mecanismo de contingencia ante situaciones excepcionales donde no haya más remedio que tener que acudir. El dispositivo está siendo aún analizado, se está haciendo un informe técnico en el cual se está valorando tanto la continuidad como la extensión. No disponemos todavía de ese informe porque está en vías de elaboración. Igualmente, con respecto a la ubicación que se preguntaba, en ese informe se está evaluando con distintas propuestas y siempre, pensando en fijarlo en el lugar que mejor servicio vaya a dar, pero todavía no tenemos esa respuesta. Eskerrik asko. Eskerrik asko, jarraitzen dugu galderekin. Txertudi jauna, mesedez. Bai, arratsalde on danori. Bueno, hor dago pendiente EH Bilduk egindako galdera biziparkaren inguruan. Udalak zerbitzu teknikoaren ardura duen enpresa espezializatu bat deko kontrataute, eta horrek egiten dau zerbitzu horren kudeaketa. Barruko partean be bai dau, zabaltzeko botoi bat emoten dotzuna aukera, barruan gelditzen bazara, urteteko aukera izateko, emergentzia botoi modoko bat deko. Gaur egun be bai dekoguz, bulego teknikoan eta udaltzaingoan dekoguz, mandoak, arazorik badau be bai, haiek, zabaltzeko aukera aukiteko, eta egia da aurrekoan, arazo bat izen egon zala, suministro elektrikoa, arazo bat aukin zauen, esan etzen elektrizitatea eta horregatik izen zan gertatutako arazoa, baina, eta, ez da berriro gertatu behar, eta espero dugu, zerbitzua normaltasunez, funtzionatzea hurrengoko, badau konponduta eta ondo funtzionatu dagoela. Eskerrik asko, eta bukatzeko, Ruiz andrea mesedez. Bai, ez daukagu argi galdera bat izan zen edo erregu bat, esaten, egin genuen diagnostiko planan, gazte eta haurren eta nerabeen planaen, ez genuela kontuan hartu, Erdi mailako heziketa eta lanbide heziketa, eta eskatzen zena da planan, ekintza planan horiek sartzea. Orain gabiz kontratu txikia egiten, dauz, hiru proposamenak aurkeztu dira, eta plan horretan bai, egia da, ez genuela kontuan hartu, eta ekintza plan horretan bai kontuan hartuko ditugula, eta denon artean egindako plan bat izango dela. Eskerrik asko. Beno, honekin erantzunda gelditzen dira aurreko plenoko galderak eta galdera berriekin joango gara orain. Lehenengoz eta behin Alderdi Popularraren txanda izango da, García jauna, zurea da hitza. Barkatu, eskerrik asko, alkate andrea. Mi primera pregunta viene en relación con algo que se ha planteado anteriormente y que yo daba por hecho y daba por aclarado. Y es que ni el chacolí fresco de unos ni el vino pasado de otros, sino el popular y durangués esquilla o vino de año, creo que es el mejor. Y es que me refiero a la llamada oficina de vivienda. Y mi pregunta es clara, es si la oficina de vivienda, lo cual me parece algo positivo, es en realidad la continuación y ampliación del servicio de asesoría jurídica en materia de vivienda, tanto a propietarios como a personas interesadas en acceder a la vivienda, que se acordó entre el equipo de gobierno y el Partido Popular, y leo lo siguiente: Durango contará desde el martes, hace ya unos meses, con un nuevo servicio gratuito de asesoramiento en vivienda que proporcionará asesoramiento legal gratuito en temas como desahucios, ocupaciones, alquileres, contratos, derechos de propiedad, acceso a vivienda pública y ayudas. Y además, añade la nota de prensa que se envió desde el Ayuntamiento, el servicio será presencial y se ofrecerá en el Ayuntamiento de Durango con atención semanal en los horarios de 9 a 11 una semana y de 3 a 5 otra semana. Las personas interesadas podrán solicitar su cita llamando al SAC, etcétera, etcétera. Incluso habrá prioridad por materia de urgencia, que el servicio incluirá el diagnóstico jurídico de la situación de cada persona, asesoramiento sobre trámites y documentación necesaria y, si es preciso, la elaboración de documentos como escritos, recursos o formularios. También se ofrecerá sobre el acceso a la justicia gratuita y se establecerá la coordinación de entidades judiciales, policiales o sociales si se requiere. Mi pregunta, es clara, es si es esto mismo con un local, lo cual, insisto, me parece positivo, y un servicio en este sentido y en esta línea, o va a tratarse de algo diferente. Esa es la pregunta, porque yo entiendo que básicamente lo que he leído respecto al planteamiento de oficina de vivienda es básicamente lo mismo que se ha aprobado al Partido Popular, que está ya en servicio y que se supone que va a ser ampliado tanto en días como en horas, como disponer de un local específico destinado a tal fin. Insisto, lo cual me parece muy bien y en definitiva es ampliar una medida aprobada, incluida en el presupuesto y que se está ejecutando del Partido Popular. Esta es la primera pregunta. La segunda, también, casualmente respecto a un planteamiento del Partido Popular aprobado en el presupuesto, presupuestada y que ya se está ejecutando y que entrará en servicio muy pronto, y que es el Durango Bus, que se va a hacer coincidir en la prueba piloto durante el mes próximo, con la apertura de las piscinas, que dará servicio a todo el municipio, con 13 paradas, un autobús de 75 plazas, en horario de 11 a 9, de lunes a viernes, lo cual, insisto, es algo muy positivo y sí me gustaría, no para que se me conteste ahora, evidentemente, sino que en el ecuador de esa prueba se pudiese dar cuenta en el pleno siguiente, que entiendo que es a mediados del mes próximo, de cuál es el uso y cuál está siendo el resultado de la implantación de esta prueba. Insisto que vamos a coincidir el pleno aproximadamente en el ecuador del mes de prueba y ya tendremos, algunos datos y alguna valoración, de cara a tomar una decisión, insisto, lógicamente durante este verano, y si la prueba, ha sido un éxito, y es algo que yo entiendo que sí, es mi opinión particular, coincido con otros miembros de la corporación y con miles de durangueses que venían ya desde hace años demandando este servicio de autobús municipal, Durango Bus. Por último, la tercera pregunta es respecto a los datos de seguridad que hemos conocido por los medios, que parece ser que la evolución de esos datos no está siendo todo lo positiva que quisiésemos, y considero que sería necesario no dar cuenta aquí en el Pleno, simplemente responder, sino poder dar unas explicaciones más amplias, tanto de esos datos, como de las medidas que se vienen tomando, como de si fuese necesario tomar alguna otra medida, y considero que eso quizás el foro y el lugar adecuado sería convocar a la mayor brevedad una mesa de seguridad, que yo creo que para tratar este tema creo que sería el foro adecuado y bueno, pues, que se explicase internamente y tratásemos esto en un debate tranquilo y sosegado, y también dar explicaciones y aclaraciones públicas y si fuese necesario tomar alguna nueva medida de seguridad, tanto policial como no policial. Gracias. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Herriaren Eskubidea, bai, Varela jauna, aurrera. Bai, intentaré ser breve, que ya estamos alcanzando los 33 grados y hace bastante calor aquí, así que intentaré ser lo más breve posible. Tenemos dos ruegos. El primero es que estos días hemos conocido el cierre de la Oficina de la Seguridad Social en Durango, pero esto es algo que no es sobrevenido. Desde hace ya varios meses, esta oficina está atendiendo de forma discontinuada, y bajo la amenaza de cierre definitivo. La alternativa a esta oficina es ir hasta Bilbao. Entendemos, ya no porque Durango sea sede de partido judicial, capital de comarca, entendemos que estos servicios son necesarios, tienen que ser cercanos y eliminarlos perjudica seriamente no solo a las personas de Durango, sino a todas las personas a las que da servicio en todo Durangaldea. Por ello solicitamos al equipo de gobierno que haga las gestiones necesarias para solicitar, junto con el resto de municipios afectados, que se mantenga esta oficina de la Seguridad Social, no solo abierta, sino que se garantice su correcto funcionamiento, porque, como digo, esta situación no es nueva, se viene repitiendo ya en los últimos años, cada vez que hay periodos vacacionales o estivales, vienen cerrando y, desde luego, creemos que es un servicio más que necesario para la comarca. La segunda, o el segundo ruego es respecto a la calidad del aire en Durango. Y es que la calidad del aire en Durango estos días está siendo realmente mala. De hecho, hoy el Gobierno vasco la calificaba como muy mala. Y llevamos días siendo el municipio con peor calidad del aire, no de Durangaldea, no de Vizcaya, de todo Euskal Herria y de largo. Los niveles de partículas PM10 están un 60% por encima, un 60% por encima de los establecidos por la Organización Mundial de la Salud. Estos días estamos respirando unos niveles insalubres. La propia OMS advierte que sobrepasar los niveles que figuran en las directrices, es decir, los límites que establece, sobre la calidad del aire está asociada a riesgos importantes para la salud pública. Es decir, que llevamos varios días poniendo en riesgo la salud de la ciudadanía. Además, cualquiera que haya salido a la calle o haya intentado abrir las ventanas en algún periodo en los que se puede, porque con este calor está siendo realmente difícil, hemos sufrido en las últimas semanas varios episodios en los que el olor hacía realmente difícil respirar en Durango, sin que ni el ayuntamiento ni Gobierno vasco haya dicho nada al respecto, ni haya puesto ni haya planteado ninguna medida para proteger a la ciudadanía. En 2018, como ya hemos repetido infinidad de veces en este pleno, Herriaren Eskubidea Independiente llevamos al Parlamento Vasco la propuesta de crear protocolos para proteger a la gente frente a estos episodios, frente a episodios como los que estamos sufriendo estos días. Esta propuesta fue aprobada en el Parlamento Vasco pese a los votos en contra de PNV y PSOE. Este rechazo de estos partidos ha hecho que estas medidas, 8 años después, sigan sin haberse puesto en marcha. Seguimos sin protocolos para proteger a la ciudadanía. En 2018, con Herriaren Eskubidea Independientes en el Gobierno, se instaló una estación de medición de la calidad del aire municipal. Una estación municipal para que el ayuntamiento pudiéramos saber cuál es la calidad del aire y pudiéramos tomar medidas y poner en marcha protocolos propios municipales para proteger a la ciudadanía frente a estos episodios. Una de las primeras medidas del equipo de gobierno actual, del PNV y del PSOE, fue eliminar esta estación. Por lo tanto, el programa para poder tener a día de hoy un protocolo de medidas para proteger a la ciudadanía en Durango Se deshicieron de él y a día de hoy seguimos sufriendo estos episodios de manera habitual, como digo, estos mismos días un 60% por encima de los límites permitidos por la Organización Mundial de la Salud y con un aire que es insalubre. Por eso hoy queremos pedir a PNV y PSOE que se tomen en serio la contaminación y las 1.270 personas que mueren todos los años en Euskadi por culpa de la contaminación, que es ni más ni menos que 30 veces más que por accidentes de tráfico. Y que exijan al Gobierno vasco que se ejecuten las medidas presentadas por Herriaren Eskubidea Independientes en el Parlamento vasco, aprobadas en 2018, que han pasado ya 8 años y seguimos sin protocolos, sin protección y sufriendo estos episodios. Mila esker. Eskerrik asko, EH Bildutik. Bai. Bueno, galdera batzuk udaletxearen temperaturak dala eta argi dago emergentzia klimatikoa bizi garela, bero boladak gero eta maiztasun handiagoarekin agertzen dira, gogorragoa gainera eta udaletxean gero eta arazo gehiago pairatzen ari direla eta garela, bai langileak, bai zinegotziok. Eta, bueno, lan baldintzak egokiak ez dira betetzen, klimatizazioaren egoera dela eta. Beraz, galdera da, ventiladoreak aparte, ze beste neurriak hartuko dituzue egoera hau konpontzeko, aurreikusiko duzue kreditu aldaketaren bidez edo hurrengo aurrekontuetan partida bat arazo hau konpontzeko, klimatizazioa berri bat instalatzeko edo zer. Eskerrik asko. Bai. 2024ko azaroan, udal gobernu honek adierazi zuen Plateruna musikaren erreferente bilakatuko zela eta 2025ean hasiko zirela obrak milioi bat euro baino gehiago inbertsioarekin. EH Bildutik plan anbiziotsua zela adierazi genuen, zalantzak genituela, baina prest geundela elkarlanean aritzeko. Hor dago hemeroteka ikusteko. Urtebete beranduago, prentsaren bidez enteratu ginen obra urtebete atzeratuko zirela eta 2026an egingo zirela. Ez zenuten azaldu zergatik. Orain berriz, azken berria dira, obrak 2027an hasiko omen direla, berriro urtebete atzeratuz. Guk oposizio moduan, nahiz eta informazioa eskatu, ez dakigu ezer gehiago. Beti erantzun berdina jasotzen dugu Astarloa kulturgintzako arduradun politikoaren partetik. Lanean gaude eta informazio gehiago dugunean helaraziko dizuegu. Iragarpen handiak egin dituzue azkenengo 3 urtetan, baina planifikazio falta nabarmena ikusten dugu. Epeak ez dira bete, finantzaketa ez dago itxita eta proiektua ez da behar bezalan gidatu. 3 urte igaro dira, bai, 3. Eta Plateruna oraindik ez da errealitate, baizik eta etengabeko promesa. Horren aurrean gure galderak hauek dira. Beste behin galdetzen dizuegu Bizkaiko Diputazioaren diru laguntzaz gain, nork jarriko du gainontzeko dirua, noiz jarriko da finantzaketa hori mahai gainean, eta zer bermen dago oraingoan lanak data berri honetan garatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste galderarik? Bai, aurrera. Nik erregu badekot. Indarkeria matxistaren unitateak giza baliabide gehiagoz hornitzeko premia duela ikusi izan dugu ibiltzen hastearekin batera. Lan karga handia dago unitatean. Besteak beste, artatzea eta prebentzioa bezalako lanak aurrera eraman ahal izateko. Gauzak horrela, badira 2 edo 3 aste indarkeria matxistaren unitateko teknikariak baja hartu zuela. Eta herrigintzako batzordean galdera egin genuen eta topetan zebiltzatela esan zeniguten. Baina kezkatuta gaude oraindik ez dalako ordezkorik topatu, edo guk behintzat ez dakigu ezer. Indarkeria matxistaren unitateko teknikariak hainbat emakume artatzen eta akonpainatzen zebilen, eta pentsatzen dugu egoera hau ezin dala horrela utzi denbora luzez. Hortaz, gure erregua, indarkeria matxistaren unitatean teknikoaren ordezkoa lanean berehala hasteko beharrezkoak diren tramiteak dagokion bizkortasunarekin egin daitezela eskatzen dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste galderarik? Ez? Beno, orduan honekin bukatutzat emango dugu, uniko gogoraraztea, uztaileko plenoa data berezia da, astebete. Aurreratuko da, ohikoa izaten dan moduan, danok jakitun egon gaitezen. Eta besterik ez, eskerrik asko eta kontuz ibili beroagaz.